Bideo honetan Classroomen berez kalifikatuko den galdetegi bat nola sortu azalduko dugu. Hasteko, galdetegia sortzeko, lehenik ikasgelako lanera etorri, sortun klik egin, eta bigarren aukera lan galdeketaduna hautatuko dugu. Hemen zabaltzen dira lan bat sortzeko ohiko aukerak, baina berritasuna edo desberdintasuna hauxe da blank quiz edo galdetegi bat zurian agertuko zaigula. Aspektu interesgarri bat Chromebooketan blokeatutako modua aktibatzea izan daiteke. Ikasleek Chromebook baten bitartez galdetegiari erantzun behar badiote, kasu horretan ezin izanen dute galdetegia besterik aktibatua izan, hau da, gainerako nabigadorearen erlaitzak edo aplikazioak berez desaktibatuko zaizkie. Adibidean, hau desaktibatu eginen dut, eta hemengo kalifikazioak inportatzeko aukera aktibo mantenduko dut. Era horretan, ikasleak erantzundako galdetegiaren kalifikazioa automatikoki Classroomek inportatu eginen dit. Blank quizen klik eginda, galdetegi zuri bat zabalduko zait, eta hemen nire galderak eta erantzun aukerak idatziko ditut. Ohi bezala galdetegiari izenburu bat eman beharko diot, eta ondoren galderaz galdera joan, galdera bera idatziz, galdera mota aukeratuz, eta erantzun aukerak eskainiz. Lau erantzun posibleak kasu honetan idatziak dauzkadanean, aukeratu egin beharko dut, erantzunen gidan klik eginez, galderari zenbat puntu esleituko dizkiodan, puntu bat kasu honetan, eta erantzun zuzena zein den aukeratu. Tik berde hau agertuko zaigu. Egindan klikatu eta ezar dezaket galdera hau derrigorrezkoa edo ez bezala. Nik derrigorrezko joko dut, eta galdetegia idazten jarrai nezake galderaz galdera amaitu arte. Galdera guztiak idatziak dauzkadanean, eta bakoitzari bere puntuak esleituta, galdera mota desberdinak aukeratu ditut. Eta bakoitzari puntuazio desberdina ezarri. Honi 4 puntu adibidez, beste honi puntu bat honek ere, 4 puntu honek, eta bar, eta bar. Amaitu dudanean, ez naiz kezkatuko galdetegien ezarpenez, ez ezertaz. Zuzenean itxi, hemen ikus dezaket guztira 12 puntutik izanen dela galdetegi hau, itxi eginen dut, eta hemen geldituko zait. Lanari izen bat eman, adibideak, aukerakoak, eta ohiko ezarpenak egin beharko ditut hemen. Epemuga, gaia, eta bar. Sortu lana eginen dut. Eta hemen daukat, testa lana. Ohi bezala ikasleak bere Gmaileko sarrera-ontzian lanaren berri jasoko du, edo bestela zuzenago bere ikasgela edo Classroomen, bai korrontea atalean edo bai ikasgelako lana erlaitzan aurkituko du. Testan klik egin, lana ikusi, eta galdetegian klik eginez, erantzunak ematen hasi ahal izanen da. Nabarmentzekoa da, irakasleak ez duela galdetegiaren ezarpenetan ezer ere ukitu behar izan, baino hemen adierazten denez, helbidea automatikoki jasoko da. Hau da, ikasleak erantzuna bidali bezain azkar, irakasleak jakinen du nork egin duen testa.
erantzunak aukeratzen hasiko da. Eta amaitzean bidali eginen du. Ikasleak aukera izanen du berehala bere puntuazioa ikusteko eta galderetan zeintzuk asmatu dituen jakiteko eta asmatu ez dituen horietan adieraziko zaio baita ere. Egindako akatsa eta erantzun zuzena zein zen adierazi. Hemen, 12 puntutik guztira 11 lortu dituela ikusiko du. Irakaslearen ikuspegian gaude orain. Testa lanera etorrita eta lana ikusi inplikatuta ikusten dugu bi ikasleek lana entregatu egin dutela. Hau da, galdetegia bete eta bidali egin dutela. Ohiko lanetan hemen eskuz kalifikatuko genuke, baino kasu honetan inportatu emaitzak botoia daukagu. Bertan klik eginez, ohar bat agertuko zaigu eta guk berretsi eginen dugu inportatu nahi dugula. Inportazio horrek automatikoki kalifikazioa onera ekarriko digu. Kasu honetan, entregatutako lan bakoitzean ezin dugu lana bera edo aukeratutako erantzunik ikusi. Galdetegi bat denez, galdetegia ireki beharko genuke, edizio modura etorri eta erantzunak hemen aurkituko genituzke. Bai laburpena edo bai banakoa aukeratuta, ikasle honek aukeratutako erantzun guztiak, ongi egindakoak eta akatsak ikusiko genituzke. Berdin, hurrengo ikaslearekin. Honek akats gehiago egin dituela ikus daiteke. Azkenik, ikasle guztiak aukeratu eta lana itzuli ahal izanen diegu. Nahi bagenu iruzkin pribatuak gehituz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.